Alberdik eskubi aldera, baloia berriz ere etxekoentzat, hor da Ander Alaina. Munioz Urenek ikutu du, egalera eraman du baloia, erasoan Amorebietala ere Saboritek atera du, baina gaizki urrundu, berriz ere Amorebietari eman dio. Ander Alaina, Alainak erdiratu egin du, baloiarea barrura, Goikoetxea ez da iritsi, horra azaldu da Arnaez, ezker galean, Alain Izmendi du gainean, atzera jokatu behar izan du Arnaezek, Alberdik erdiratu du, eta partidako lehen gola etxeko taldearentzat Jon Altunak buruz. Jokaldi ederra, erdiraketa zoragarria Alberdik, ezkerrez bera itskubia izan da, ederki pini du baloia eta nola ez, zein azalduko hor, Juanan betikoa Jon Altuna Eibarren urtetan erakutsi duena, berriz ere hemen erakusten hasi da. Eibarren erakutsi duena, hemen erakutsiko du eta golak egingo ditu. Arraroa izan da, orain arte beha, begiratzen egon izatu eta gol bakarrikan. Egin du orain arte, ez? Arraroa da, Altuna normalean hor beti golegile bat asaltzen delako, ez? Berriro ere, bestaldean egindan antzekoa ez, erdiraketa ere bai, erremate hobea. Ama utzi dio, ez? Hor daukazu, ipin izazu. Ederra Alberdiren baloia, biguina baina ederra. Atzelarien utzare izan dela, zergatikan lerroan hiru atera da zeuden, da bat barruan sartuta zuen, Jokoskan poka puskatzen zuen, eta horre nahastu dira, ez? Baina gola erra, buruka da, atesainak berrik. Baloi oso ona orain Lander Gabilondorentzat, etzegoen jokoz kanpo, beste aldera, Goikoetxearen aukera ezkerrez, eta gola. Bigarren gola sartu du Goikoetxea, Debako horrelariak, etzegoen jokoz kanpo Lander Gabilondo, berak ere izan du aukera, baina bikain jokatu du eta ezkerrez, erreza, baino ezain erreza barrura. Ondo jokatutakoa da, zergatikan Landerrek hartu eta atesaina zaukan gainean, asko sobeto izan, berake garbi ikusi du, badoia egal batera bota, handik antzetorren goikok, eta barrura. Jo kontrera zoragarri bat. Hori azkenean talde gazte bat dagoenean aurre da olako aukerak. Alberdik emandako baloia, etzegoen jokozkanpo Lander Gabilondo, bere zelaitik abiatu delako, ederki eman dio Goikoetxeari eta ezkerrez, erresa atezainik etzegoelako, baina atzelari ere gertu zegoen eta hortxe sartu behar zen baloia.